atzerrira, Espainiako kartzeletan, zure zigorrak segida. Ordutik barrote artetik, Euskal Herrira begira. Oraindik batzuk badaude, iritsiko dira tira. Behingoz zuetxean zauden, eguna ere iritsi da. Ongi etorri ba edu merezi duzun neurrira, hainbeste maite duzunta, maite zaituen herria. Hainbeste maite duzunta, maite zaituen herria. Azken urte hauetan, gauza asko gertatu dira, pausu asko eman dira, gure helburuak lortzerako bidean. Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo begionez ikusi dira pauso hauek. Etzaia aldiz berriro erakusten ari da ez duela nahi inongo konponbiderik. Betiko errezetak erabiltzen ari dira herri gisa askatasunera egiten ari garen bidean oztopoak jarriz. Adibide garbia ikusi dugu aste honetan. Eiderren atziloketarekin eta Frantzian atzilotetako 6 militanteekin. Horregatik ere presoak erabiltzen dituzte rehen moduan, prozesua blokeatzeko eta gure artean desesperantza hedatzeko asmoz. Baina berriro ere gurekin jai dute, gure esfortzuak handitu, bidelagun berriak aurkitu eta kontzientziak astintzen jarraitu behar dugu, preso eta islari politiko guztiak etzera ekarri arte. Eta lortuko dugu.